Portlanen batxitnik bi garai bezala. Eta hor justo hasten du krisia, eta hor pasatzen du, soldata batzuk hasten txuk faiatzen, jendia hasten du joaten, bigarren urtetik hirugarrenara, talde aldatzen da, sartzen txuzte gaztik, presupuesto ekipokoa bajatzen duk haunitz, eta du bertze etapa baduk. Ikuspuntu bat, Eta azken urtean, guzia kobratu egon ginen, hor bai pasatu nila izki. Hor planteatu nien lemizko aldiz, eskubela joztia, eta marri jaute kobratu egon ginoken. Eta hori nola eramaten da, ze, karo, pasatzen zara, egoera eta baldintza gitzonak, justun kontrakura. Justen kontrakora leku berdinen, orduan zaila duk, ze nik arronga izki pasatu mine, soldatatiko akarra, ze ni gaztianeken, solteros, nin jauz, nin pagatu harrik jauz, mine bazen jendia familikin, hipotekak, eta jende normala. Eta orduan, jendik ezki pasatu zin urte zaila zainen bai. Eta horreatik erabakinen ja martxaitia nik atena inin bai. Problemak zan ikin atetzeko ere bai, eskatzen zaiteken dirua atetzeko, ez nik horatzen eta eskatzen, Kristo dela hostia. Eta bai, aukera zanin, eta martxa, pentsatu.